Euskaraldiaren aplikazioa? Bai, nik uste dut, lehenengo gauza minutu oso gutxi ditugu, eta, gutxienez, jetxi ditazela edo entzuten ari bazarete ikusten, jetxi Euskaraldiaren aplikazioa, eta bertan zer topatuko dugu, sartu bezain laster, dauzkagu, aholku pila bat, eta horrelako kontuak, ez? Orduan, nik uste dut, jutearren pixka bat ikusten ari zareten horretara jesten balin bazeate, ikusiko ditugu, sartzen garen einean, egunero egin beharreko bat. Adibidez, gaur hitz egin norbaiti lehenengo hitza emaiozu euskeraz. Ahobizi edo belarri prest paperaren baitan, rolaren baitan emango dizu aholku bat edo beste. Orduan ikuste dut, horrelako hor ikusten ari gara, nola koloretxo hoiekin gainera, hainbatetan hitz egin dugun gamifikazio puntu hori, ezta? Jolas moduan edo planteatuta, orduan. Gaur bete duzu, orduan markatzen duzu bete bezala, eta orduan, errexago egiten zaizu azken gailur horretara iristea. Orduan, horrelako gauzak ditu. Gero baita gesten dezunean eta aplikazioa ikus dezakezu egin dutela, Euskaraldiak denetarik dauka, eta baita merchandising-a edo erosteko erropak, eramateko poltsa, eta horrela baita aplikaziotik egin liteke, eta gero daude egunez eguneroko aholkuak eta bideoak ikusteko, eta horrelako gauzak. Egiten dugu gogoeta askotan, jendeak galdetu duelako, Euskaraldian parte hartzeko zergaitik izena eman, eta zergaitik ez aurrekoari jarraitu eta azkanien zenbakiek ere ikerketak daude, eta zenbakiak behar dira, eta izenak behar dira, eta gure konpromiso minimo bat behar da ikerketa horiek egiteko. Ia ariketa baliogarria dan jakiteko bakarrik. Aplikazioak eta askotan esaten dugu, baina garrantzitsua da, erabiltzie, aplikazioak euskeraz, sarea euskaraz, azkanien zenbatzeko modu bakarra hori delako bebai, eta erabiltzaileok behar badugu eta erabiltzen badugu, existituko dalako. Eta bizibilitatea ematen dio euskarari, ez? Eta, azken finean orain naiz begiratzen hemen eta baina askotan jartzen dugu zalantzan gure programa honetan, gure tartetxo honetan jartzen datuak ematearena, ez? Eta orduan, aplikazioa jaitsi eta lehenengo gauza, zure e-maila, zure izena, zure abizena, kontuan izan behar dau, ariketa kolektibo kontzientziadun bat dela, beraz izen abizenekin, eta hori da zuk esaten duzun arrazoi berberagatik, ez? Bakoitzak gure errola daukagu, eta horrek gero ikerketari begira ikusteko ohiturak aldatu diren, ze azkenean Euskaraldiak nahi duena da ikusi ia egun hauetako ariketa horretan, kontzientziadun ariketa horretan, ia ohiturak aldatzen diren.